Gurasoi opari bat egin nahi diezu, baina ez dakizu zer? Begira, begira. Apaingarri, izugarri bat. Behar duzu materiala honakoa da. Gatza, etxean erabiltzen duguna sukaldatzeko, berdin-berdina. Koloretako klarionak, ikastolan aurkitzen ditugun klarionen berdina. Eta kristalezko ontzi bat. Izan daiteke edalontzi bat, botila bat, nahi duzuna. Animatzen zara? Benga, lanera. Lehenengo pausua, klarion bat hartzea izango da. Nahi duzun kolorea aukeratu, eta gatzaren gainean mugituko dugu. Geroz eta fuerteago, geroz eta kolore gehiago edukiko dugu. Pausu hau kolore guztiekin egin beharko dugu. Kolore bakoitza plastikozko edalontzi batean ipiniz. Hau bezala. Gogorra, ez da? Bueno, orain eskua garbituko ditugu, eta hau izango da lortuko dugun emaitza. Plastikozko edalontzi bakoitzean klariona kolore bat. Oso garrantzitsua da koloreak ez nahastea, bestela ez zaigu edalontzia ondo aterako. Azkeneko pausua gustu honekin nahastea izango da. Kolore bat hartuko dugu, nahi duguna, eta edalontzian edo kristalezko ontzian botatzen hasiko gara. Gogoratu ezin ditugula koloreak nahastu, beraz, ontzia ez mugitu, hautsa botatzen ari geran bitartean. Begira, ze polita eta koloretsua gelditu zaigun. Orain zure txanda da, ikusi duzu oso erresa dela. Eta orain beste aukera batzuk emango dizkizugu. Adibidez, loretxo bat ipini dezakegu eta lorontzi moduan jarri. Edo boligrafo batzuk ipini. Begira. Hau izan da gaurko ideia. Hurrengoan, gehiago eta hobeto.